Ura. Egunon. Bueno, elkarrizketa formatoa erabaki dugu saio honi ematea, eta mai honek ez du asko laguntzen, baina, bueno, saiatuko gara, esan behar. Bueno, hasteko, eskerrik asko etorri zareten guztioi. Bueno, badakizue, jardunaldi honen gaia, soziolinguistika arloko ezagutza edatzea, dibulgatzea da. Gure kezka bada egiten den lana, ez guk egiten den lana bakarrik, baizik eta Euskal Herrian eta beste lurraldetan eta nazioartean ere egiten den soziolinguistika arloko lanak dibulgatzen diren behar bezala, bide berriak bilatu behar diren, beharra duten horiek, ba ote duten leku egokirik nora jo ezagutza hori hartzeko eta bar. Jardunaldian zehar, esparru desberdinetan arazo hau aztertuko da, baina gu hasteko xamar gomidatu dugu, Juan Carlos Etxegoien berez, baina xamar, izatez. Nik hasi nahi nuke, bueno, Wikipediara junezkero ikusten deu sartzen deu, xamar, eta ateratzen zaigu, bera Euskal Soziolinguista Nafarra modura agertzen da. Nik hori ikusen unean izan unean, ze titulu, ederra. Baina nik haitu izan diot ez duela gustuko horrela aurkeztua izatea, eta nik bere nahiak bete nahi dituten ez, aurkeztuko dut irakasle modura. Aurren irakasle izan da, baina, eta horrek eskarmentu handia mandiola aitort izan du, nik behintzat haitu izan diot, baina azken urteetan irakasleak trebatzen, motibatzen, jarduten da, batez ere. Batez ere Bilboko zenbat gara elkartearen bitartez. Hainbat liburu, hemen gobidatzen baldin badugu izan ere dibulgazioan gure ustetan lan handian digu induelako dela. Liburu batzuk aipatuko ditut, ezagutzen dituzue, baina aipatuko ditut besteak beste duela ia 20 urte argitaratu zuen Oripean, gure herria ezagutzen, duela 10 urte argitaratu zuen Orekan herri eta hizkuntzen ekologiaz, eta duela 5 urte argitaratu zuen Euskara jendea, gure hizkuntzaren historia, gure historiaren hizkuntza. Ziur nago, ja epeak betetzen nahi zaizkio, eta hurrengo lana berehala aterako dula. Utziko jazue gauzatxo bat bere hitzak ekartzen, izan ere niri asko atentzioa eman zian bere lanak eta errepasatzen nahi nintzela, bere liburu baten hitzaurrean esaten du, Orekan liburuaren hitzaurrean esaten du, erreferentzia eginez, 14 urte lehenagotik Txepetxek argitaratutako lan bati. Eta berak esaten du, 14 urte iragan dira liburu hura atera zenetik, eta idazten du, 14 urte iragan dira eta auziak berdintxu dirauela dirudi. Gehienek ez ikusiarena egiten jarraitzen baitute, batzuek interesik ez dutelako edo kontrako interesak dituztelako jakina. Eta beste batzuek informazio faltagatik. Azken honek nire betiko kezka areagotzen zidan dibulgazioaren beharra. Hau idatzi zuen xamarrek eta guk 10 urte beranduago kezka bertsoakin gatoz. Beraz, elkarrezketa honi hasiera emateko xamar. Zein izan ziren benetan kezka sortu zizkizun egoerak? Batez ere nun ikusi zenuen utxunea, zertzen gizarte osoan, teknikaren gan ikusi zenuen behar gehiago, irakasleen gan, gazten gan, nundik sortu zen kezka soziolinguistikaren dibulgazioaren beharra? Egunon, nork esan du hemen bertan goxo? Irakasle eta telonero izateaz gain, bai, kezka horiek izan ditut beti, ez funtsean. Zun bezala irakasle batek egunero topo egiten du hizkuntz burrukaren trintxera, hortxe dago egunerokoan. Gizarten oroar, bueno, pasa daiteke. Baina irakasleen lanean ez, etengabe ikusten du hori egunero. Dagoen tokian dagoelarik. Igual da, Zumaian egotea edo Iruinan egotea, egunero ikusten du. Orduan, funtsean, nire kezkak sortzen dira, baina ez prezizki, barkatuko naute soziolinguistikoek, interes berezioa dudalako nik soziolinguistikoek, ez du bater interesik soziolinguistikoek.
zer nahi duzu egitea. Problema da, soziolinguistika deitzen dela hizkuntz burruka edo hizkuntz arazoak sortzen dituen egoera edo aztertzen duena. Eta nik hortan badut kezka zen, gure bizitza da. Gure bizitza da, eta ez bakarrik irakasle bezala, baizik eta hiztun soil bezala. Beste dira be, kezka hortik sortzen da, galdera da. Zer gertatzen zaigu, zeratik gaude gauden tokian, zer da hau. Eta batez ere, har dezagun kontuan, garbi, batzutan iruditzen zait ez ikusiaren egiten dugula, esanez, bueno, hemen gaude, aber nola, bakizu, galdera izaten da, eta nola sartzen dira lau elefante 600 batean? Zin da? Ja, bakigu ezin dela, baina nola egiten da? Pues bi aurrean, bi atzean, ez? Alegia, ez ikusiaren egin nahi dugu, euskararen kontrako diskursoa etengabe elikatu egiten dela. Euskara, gero kotxe hartzen du ganoa Nafarrora. Euskara aholkularitzan ikusten duzuenean tipo batek, orain txe bertan idazten duela esanez, euskara dela nekazal hizkuntza, pues kontatuko dira zuen. Lehendakari batek lotzen dituenean, violentziak, pensatzen dut, ari zela alde bateko violentzia bakarri, aipatzen, eta euskara, pues da, etengabe elikatzea euskararen kontrako diskursoa. Batzutan ahaztu egiten zaigula hor gaudela, salsa horren barnean gaudela. Eta hori neutralizatu egin behar da, dionik. Eta neutralizatzeko lan horretan, edo parte batean behintzat, nola egin beharko genuke gizartea erakartzeko gertatzen denari ezagutza hori zabatzeko? Nola erakarriko genuke gizartea, hain zuzen, hizkuntzen borroka, hizkuntzen lehia horretan dauden ezagutzen diren datu horiek hurbiltzeko, datu horietara hurbiltzeko? Ni hortan saiatu naiz, gauza da egitea, eta behin da berriz da gai bera da, alor guztietatik begiratuta, funtzean da, hizkuntz komunitatearen zentzu elikatu egin behar dugula. Hizkuntz komunitatearen zentzu likatu egiten da hasteko eta herria ezagutzetik, ene ustez. Hizkuntzaren historia zen izan den, alegia, herri honen historia zen izan den, zeintzu dire alde batetik, beste aldetik zein da euskarak gibelean, atzean duen kultur mundu ikuskera, badakit, dagoeneko galdu egin da, ez gaitezen engaina. Baina ezagutzetik heldu da sentimendu bat hizkuntz komunitate baten partaide zarela ere zu, eta aurrera egiteko, eta historia ezagutzea da, bueno, bat, azteko, gutaz zabalduta dauden historia guztiak, guk gure buruaz ditugun ideiak, nun nahi frogatuta dudan gauza bat da, beti dira kanpoko herriek ezarri dizkiguten topiko eta ideiak. Alegia, herri basatia da gurea, sekulan ez konkistatu gabea, txiste ona, isolatua bizi izan duena, nola, hizkuntza isolatu bat duen herri isolatua da, pixka bat motz komunikatzeko. Bakizu, erdal literatura klasikoan agertzen diren bizkaino eta nafarro jauziak. Si, oie, benido, somos, pues, parko en palabras el vasco. Si, claro que parko, en español. Ze, euskaraz, ezagutzen ditunik, ezagutzen ditunik, ez dira sekular isiltzen. Ni barne. Ez, uste bide ematen diazula, hain zuzen, oso deigarria egiten den zure obra, saterren, irakurtzen dugun ontzat oso deigarri egiten zaigu, eta batez ere, zuzenean nahitu zaitugunok, euskara berari ematen diozun, egiten diozun azterketa nola baita esan. Euskarak berak dituen naturarekiko ikuskerak, mundua interpretatzeko modua, hizkuntzak berak duen berezitasun hori erakusten ikuste saiatu zela beste asko baino gehiago. Behintzat, guretzat, nire belaunaldirentzat hori oso deigarria izan da. Nik gustatuko litzaiek, aipatuko bazenitu, euskarak berak dituen
baliabide semantikoak edo baliabide zer azpimarratuko zenuke hizkuntza berak ematen digun aukeretan. Hori esplikatzeko 20 orduko Ez baina, bueno, sortzi bat minutu bai. Bai, bai, hoxe. Ez ba, hori da, hain da evidenta ez dugula ikusten, eta bizpairo adibide emango dizkizut, ez? Eta esan dugu, mundu ikuskera hori desagertuta dago, baina hor dago, ez du nik neronek asmatu. Ba, adibidez, bi adibide emateko, nik Iruñan egindako aurrekin lanean, egindako ariketa bat adibide modukoa. Eta betiko kezka da, nola Iruñan toki erdaldun batean aurrak lotu euskararekin edo motibatu. Aurrek ez dute motivaziorik. Ikastolan dauden aurrek ez dute zero motivazioa. Izatekotan gurasoak. Gurasoek dute motivaziori. Eta fuera, aztu liburua, ez du deustako balio. A ber, guazen aztertzera Iruña, nun bizi zarete? Ze auzotan bizi zarete? Iturraman, Mendebaldean, Azpilarainan, Arrosadian, Arantzadi, vale, zerrenda, venga, a ber, goazen aztertzea hau zer da. Arantzadi, arantzak tokia, bai, pues, evidente. Arrosadia, arrosa erda, oixe, Ermitagaina, ba, Iturrama, Iturri, oixe, ez duzu zautzen Iturria, handa gorenean, aligia, lotzen baldin baditugu iztun horiek bere lurrarekin, ohartuko dira lurra euskaraz mintzo dela. Eta esaten nien aurrei, hau, erdaldunek ezin dute ulertu. Erdaldun gizajo horiei elebitasunaren abantaiak ukatzen zaizkien horiei, elebitasuna abantaia baita, guretzat, bestendako ez dirudi, erdaldunek ezin dute hau ulertu. Adibide gisa. Kontxo, ia, hori da motibatzea hizkuntzaren inguruan, ez? Batez ere oso zaila da motibatzea hizkuntza baterakiko jarreran, batez ere hizkuntza hori prescindible denean toki guzietan. Horren ingan ez dut ulertzen zeratik ditzen zaio hizkuntza ofiziala. Atzo ukatu egin zuten ofizialtasuna Nafarroan, ez dut ulertzen zeratik. Hemen ofiziala da eta gutartean, ez? Edo, barkatu, beste dibida argarriago. Gipuzkoako herri batean gertatu zitzena, esplikatu nuenean, ba, adibidez festetan, euskarak atxiki dituela, herritoetan, euskarak atxiki dituela ikusmolde zaharrak, ez? Eta harrituta ikasle batzuk, irakasle ziren batzuk, esaten zen, jo, ez noen sekulan lotu, egu berriak, egun berriak zirela. Bai. Erdal, kulturetan ospatzen da natibidea. Bakizu, monarkia hori, hiru errege, Jesusito, historia hori ezagutzen duzu. Ja, guk egun berriak ospatzen ditugu. Antropologok esaten dute, hori da, solsticio, bai, orain ohartzen zara, guk bagenekien. Euskaran dago. Bi adibide eskas dira, baina hola beteta dago euskara. Eta horrek erakusten du izan duela gure kulturak beste ikuspegi bat, ez? Eta horrek hori ulertzeko euskara behar da, ezinbestez. Besterik ez bada. Bai, bueno, nik horrelako adibideak aitu izan dizkio eta hauek eta beste batzuk gogoan dut eta ezin naiz geratu, esan gabe urte hitzarekin emandako azalpen bat, oso polita ditu zitzaidan, eta eskatuko nizuke. Ezpertsun nik esmatu. Ezpertsazen, baina oso azalpen ezaguna, baina oso polita zen ez. Dena dela, nik nahi nuen hau lotu hain zuzen hiztun komunitatearekin. Ze badirudi azalpen hauek guztiak dutela helburu euskaldun hiztun komunitatearen nolabaiteko indartze batekin, ez? Baina ez ote dago edo nire kezka bada baita ere hor berez euskalduna den taldeak zer parte hartze izan dezake honetan, nola erakarri, nola azaldu euskarak izan duen hori berez etxetik ez den euskaldun berri bati esate baterako ez. Adibiden bat eman dizut, baina nik uste arazoa sakonagoa dela. Eta da,
nola hurbildu euskararen mundura betidanik euskalduna direna. Uste dut hortik hasi behar garela. Komunitatea trinkotzen dugun einean, erakarriko dugu norbait. Hemen aurreago gero bada beste galdera bat, eta beti ulertzen ez dudan komentario bada, ez? Etorkinak integratzeko balio du. Etorkinak integratzeko, gu gaude desintegratuta, eta etorkinak integratu behar ditugu gure desastrean. Ulertzen dira zuen, kasu, gauzak, kakotxen artean. Gu gaude desintegratuta, hoize baietz, badakit, baina lehenbizi, hizkuntz komunitate trinkotzea pasten da hortik. Alde dagoen jendea, hiztun den jendeak, jantzita egotea bere kulturan, bere ezagutzan, hortik erakarriko du norbait. Benetan ikusten baldin bada jendea zerbait badagoela. Arazoa da, ez dagoela, edo oso gutxi. Ni sorpresaik handienak izan dira, behin halako kultur tradizionalen inguruko ikastaro bat eman behar izatea Azpeitian, da aipatuko dut herria. Nere baitan eritzen, noa ni, Iruñetik Azpeitira euskal kultura erakustea. Harrikatuko naute. Fin, gutxi falta izan zen, baina beste motibo personalengatik. Gauza da, orduan uhartu nintzen, zen irakasle parrasta bat zegoenan, hirurogei bat, jende adineko jendea, euskaldunak, baserritar seme alabak batzuk, inork ez zuen ezagutzen nik aipatzen nuena. Ez ritoen alorrekoa, ez bestean, zen gauza bat harrigarria. Eta anedotorik handiena izan zen, gero, adiskidantza egin bertako jende batekin, eta kontatzen zutela, bakizu, gure amak galdetzen digu, zei zaete ikastaro hortan ikasten, oso interesgarria, bitu, gaur ikasi dugu, hau. Eta amak esaten zen, bai, hoxe, hola zen, bai, guk egiten genuen, hola. Eta urrengo klasean berdin, zer ikasi duzu hau, bitu, eriotzin guruan, bazen rito da, hoxe, amak esaten zen, hoxe, eta hortako joten zen ikastaro bat egitea. Aluzinagarria zen. Transmisioaren galera. Hori da, Euskara txikirik ere, Azpeitiazkoitea olako tokietan, biztan dena, kultur transmisioa eten egin zen. Zer gertatzen da? Betikoa. Herri menperatu batean, zure kultura da, komplejo, da, baserritar kontu, aldeanadas. Baserria, bitxi, kurioso. Barka, kultura bada, marko badu horrek, eta ulertu beharra dugu, ezagutu ondoren. Hori, transmisio hori moztu egin da, behar dugu hori berpiztu ezagutzeko nondik gatoz, zer garen, eta... Bai, nik uste guretzat behintzaten nire belaunaldiaren zat ekarpen hau izan dela... asko, nola baita esan, asko mindu gintuena, zuk esan dezun, bide horretatik. Komplejo. Bai, etxeko, nahiz eta euskarara txikirik izan, hori galdu izana, eta gu saiatu behar geure gurasoi, hau nola zen da horrela izan. Baina, badago beste alor bat, transmisio gaiarekin lotuta, ez da, kezka bat badago, edo bintzate plazaratu nahi nuke, transmisioaren eragile bada irakaslea. Formalki edo esparu formalean edo ez formalean, baina badauka nolabaiteko ardura bat. Eta irutzen zaigu hor badagoela zer landua, baita ere motivazio aldetik ere bai. Nola motivatu daiteke irakaslea gaur egun euskararen eta euskal kulturaren transmisio horretan. Eta ez transmisio bakarrik baizik eta gertatzen den errealitatea ezagutzeko bide horretan nola motivatu gaur egungo irakaslea. Gainazuk daukazun esperientziarekin, zain zuzen hortan aizea azken urtetan, ez da? Ja, bo, galdera da nola motibatu gizartea, kasu. Irakaslea gizartearen isla dira. Eta beste aldetik irakaslea dago absolutoki umezurtz. Umen artean, baina umezurtz.
Zatik, formazioa ez delako izan, oaintxe bertan, kontatu dut anekdota. Ez dago gure kultura modu aske batean erakusteko erarik ez dago. Ez dago formakuntzarik. Hori, gauzatxo batzuk egiten ditugu, ikastaron bat hemen eta hor, baina funtsean askotan gertatzen da irakasleak ez dakiela ez da zer dagoen ere. Mm-hmm. Baina, bada zerbait gehiago nor nori nork aparte? Mm-hmm. Eta nor nork, ez zen problema hori? Hori da, formakuntza arazoa latza da, izugarrizko latza da, eta beste aldetik pairatzen duen egoera da hizkuntzaren euskararen aldeko politika baten falta. Hemen dagoen politika, indarrean dagoen politika da erderen aldekoa. Etengabe. Eta orain heldu zaigu inglesaren salsa eta ikusiko zuen ze polita, ze divertido. Lasai. Oroitarazten dizuet, British eredua, ingles goiztiarraren eredua, batez ere promozionatzen dutena dira UPN eta PP Galizian. Komentario bat. Ohartarazteko zer salsetan sartu garen. Hori da. Eta hemen eztabaida falta da. Eztabaida falta ikaragarri bat dago jakiteko nun gauden, ez? Orduan hizkuntza alorrean zerbait egin baldin bada, hizkuntz politika zerbait egin baldin bada, izan da erakaskuntza. Baina erakaskuntza Txepetxek ongi erakutsi zegoen bezala da hiru ontzietarik bat bakarrik, erdikoa, ezagutza. Motibapena, ez da lantzen, por supuesto, seda por supuesto, eta erabilpena, bueno, alba duzu egin euskaraz, animo. Gero neurtuko dugu zenbat egiten duzun, hori bai. Urte oro neurtuko dugu, nia, 5,2 gutxiago aurten, nia. Dena ere, Xamear, etziazu, ze, hastia bat nagu gai honetan saiatuko geha momentu batean, pixka bat aurreago sakontze. Nei puntu bat jarraituko nuke irakaslegoaren gai honetan, izan ere, arazoak arazo, eta nik uste dut eztabaida hori, eta klusterra badu ardura neurri batean behintzat eztabaida hori gerta dadin, eta hortarako lekuak plazara, bueno, lekua jarri beharko luke, baina arazoak arazo, nik uste irakasleak badutela beste gaitasun balizko bat behintzat. Uh-huh. Irutzen zait, gauzak albotik edo bide zuzenetik konpontzen duazen bidean, bitartean hau da materialak sortzen dira, ikastaroak egiten dira, eta bar, eta bar. Irutzen zait, bilatu beharko litzatekela beste moduren bat irakasle partikularki edo blokean, nola bait motibatzeko. Nik somatu dizut, zuentzun da, zure irakasle izaeran eragina duela entzula, ikaslean. Ikastearen plazeraz, haina ez ez. Honek, sai honek duen bezala, izenbura. Nola, nik uste dut, hor, saiakera berezia inbarko genukela, horrean nire hitzea, eta horrela plantatzen dizut, irakasleak nola bait euren lana baloratzeko, eta gizartean noski hori baloratzeko, ez? Nola lortzen dezuzuk ikaslea aho zabalik mantentzea? Ba, lokartzen dudalako. Iristen da punto bat nun, ezin dute, txiki. Bromak aparte, nik uste irakaslena eta nari den orok badaki zerbait transmititzekotan berak sentitu behar duela baia. Hoi hola da, nire adibidez, kontatu nizun behin anekdota, oso matematika irakasle txarra naiz. Eta serio, profesionalki, gauzak egiten dituen ongi, ondokoak egiten zituen bezala. Ondokoak kriston arrakasta zuen, nik zero. Emaitzak bi taldetan aur txikiekin gertatzen da, neurtzen da oso ongi. 9-10 urteko aurrekin, nik ezin erakutsi eta ondoko irakasleak, jo, zeinen ongi nolari dira, bai, zer dituzu ikasle hobeak? Ez, bera zen hobea ni baino matematiketan. bai, ez aizu hori gustatzen, ospita da, zer, liburu ergel hau oso polita dela, diozu. Bai, bitu zea, zoin, tesgarria. Ja, bale. Ulertu dut. Irakaskuntzaren arrakastaren handi bada irakaslek sentitzen dutena. Gaiarekiko. Berdin matematika izan, nola geologia izan. Geologia nire oso txarra nitzen. Bueno, flist, zumaian flist.
Ulertzen dira zuen, eta hori nola lortzen da, oso zaila da, hor irakasleen profesionaltasuna oso, oso importantea da. Dena den, beti ere, nik uste gure kultura, gure hizkuntza, gure kulturarekin asko zerrexagoa dela izatea, formazioa baldin badago, ezautza baldin badago, gaiaren ezautza baldin badago, errexago da sentitzea eta zerbait transmititzea. Ez? Baina hortarako behar da formakuntza bat esan. Balio dula, utzeko jazue gaiaz pixka bat aldatzen orain. Nik aukeratu dut, berak egindako lan baten, lan asko ditu, baina nik bat aukeratu dut gaitzaz bat ekartzeko. Euskarari buruz eta pertsona bakoitzaren euskararekiko jokabidearen buruz hitz egiten hasteko, liburuaren azken aldea jo behar izan du. Plantatzen duzu liburua unibertsotik abiatuta, unibertsoaren azalpena ematen duzu, gizakiaren garapena ematen duzu, gizakia nola okupatu, nola jabetu egin, nola joan den mundua hartzen, hortikan komunitatea pasatzen zera, eta halako batean euskarari buruz hitz egiten hasten gara, liburuaren bigarren, hirugarren partean. Zergaitik horrela plantatu zenuen? Zergaitik ikusten nuen hain garrantzizkoa euskarari buruz edo euskal hiztunari buruz hitz egiten hasteko unibertsoaren bilakaeraz? Bai, orekanari buruz ari izan. Ba, hor... Ez dut esan markatu. Bai, orekan ere frakasoa personal bada, ez gaitezen engaina. Saldu bada ere, ez du lortu zuen helburua, ez? Ideia bat egin dezagun nun gauden. Duela hogei urte, gainera, hemen dabilen naixkin batekin, honekin, Julen, nun zaude? Ez da torre bendean. Gauron, izkutatuan. Egon ginen Katalunian, salseatzen eta liburuak ikusten, eta harritu nintuen gara hartan katalan erazko izkuntza liburuan, koun, garaiko koun erabiltzen zena, ikusten zenuenan, bere klasikoak, bere literatura, talako batean, koun, pentsa, bi atal zeuden tituloekin, hizkuntz borroka. Eta hizkuntz borroka bi atalaietan esplikatzen zitzaien gaztei, zeharazoak zeuden, zer zen elebitasuna, zer zen diglosia, zer zen eta bide nabar esanik, referentea zen txepetx. Teksto liburuan koun Katalunian duela hogei urte. Esan, ostras, evidentea da. Osea, gu zertan gabiltza, gauden egoera gaudela, hemen ari gatzaizki gazti erakusten, axular non zen eta sera sarrian bizi zen. Bale, ongi, oso interesgarria. Baina ez dugu erakutsi behar zeatik dituzten problemak euskaraz egiteko, zeatik uste dutena elebitasuna dela, diglosia den, zeatik ez da hizkuntza normalizatzen, nun dago arazo, hori horrek hainbeste eragiten duen haien bizitzan, haien hizkuntzi bilbidean, hori ez dugu erakutsi behar gaztei. Eta hori zen asmoa, guazen gauza bat, irakasleen eskutan usteko gauza bat, atsegina, ahalik eta neurrik handienean. Eta bi, nik esan dut, ez dut, bereziki soziolinguistika maite, ez dut, nola esan. Ez da, zaletasun berezi da, ez, baina arazo horrek, soziolinguistikak, nola bait, ikertzen eta kudeatzen duen arazoak, badu, eraginean ere bizitzan, hiztun gisa eta irakasle gisa. Konta dezagun historia hori, baina ez soziolinguistika liburu bat egiteko, baizik eta bizitzaren historia bat kontatzeko. Hori zen idea, bizitzaren historia beti kontatzen zaigu esan ez, hola sortu zen, izarren hautsa, xeberletet, itata, osongi, ederra, izugarri ederra. Baina beti bukatzen da historia hori esan ez, eta hominidoa ibili zen, barka, gizaki bilakatu zen momentutik, orain arteko salsa hori, niri izugarri interesatzen zait. Eta zein da, uhartzea, hizkuntzak direla ere bizitzaren garapen naturala, eta hor behar dela ere oreka, eta hor behar dela, titulu hortik heldu da, eta hor behar dela ere ezagutza bat izan, eta ez pentsatu, esaten diguten bezala, ez, hizkuntza da autu bat, autu libre,
Bakotxak aukera dezala bere izku, nahi duen hizkuntza. Este, barkatu. Nik noiz eskatu nuen espainolez jakitea. Barkatu. Hemen nori galdetzen zaie, zu nahi duzu espainolez jakin edo pasa? Zuzenean euskara ingles. Norbaiti galdetu zaigu hori? Bueno, pues dirudi hori dela, ez da ordon, erakutsi beharra zegoen, era natural behatean izan garela euskaldun orain arte. Ordon pixka bat, ekologi, hizkuntz ekologi ideia hortan sartuta txertatzea, bigarren partea zena, Etxepetxen teoriaren sozializazio modu bat, ez? Divulgazio manera bat. Eta hor, hain zuzen, bueno, denok ezagutuko duzu eta ez naiz nitorian sartuko, baina bai, hiru odi komunikatu horietako zuk lehen aipatu duzun, bi aldetako norantzkoan mugitzen den likido horren gaiaren inguruan, irutzen zait, zabaltze edatze maila bat lortu dela, zure laguntzarekin jakina, baina horren aldamenean aipatzen dituzun hainbat eta hainbat aurre iritzi, hizkuntza zailak, errazak, handiak, txikiak, zenbateraino lortu da nolabaitzeko aurre iritzi horiek ezabatzea? Ez, egiten dugun guztia klusterrak eta nik eta zenbait tokik egiten duten lan guztia da frankotirador lana, ez dagoelako hemen sisteman txertatua esaten duguna. Markatu, euskaldunon lehendakaritzat duen horrek, bere burua duen horrek, esan zuen euskara zaila zela, ez? Hortxe duzu. Nola, nik esatea euskara ez dela zaila, edo, aldeantziz, gure ikuspegitik, erdara dela oso zaila, oie, la mesa. I por qué no el mesa? El mesa ta el copa, copón. Hori da, segun nondik hasten zara, ba, ikuspegia da, zein da zaila. Erdera da oso zaila. Sexorekin dute problema bat guk ere, baina beste alor batzuetan. Sexo gramatikal ari naiz. Alegia, ta, noiz behinka, ateatzen da bat, esan ez, ezke euskara zaila da, jo, lehendakaria zen, kasualki. Kontrako diskursoa etengabe dago elikatuta. Gero bakizu, euskalgintza kexu da. Bakizu, azken zera hortan, gure titularra zen berrian, lehendakarien hitzek euskalgintza mindu du. Euskalgintza, zer da hori, zer sekzion da? Metalgintza, nekazaritza, jostungintza eta euskalgintza. Sekzion. Ez, markatu, mindu duena da herria. Eta duintasuna bagenu norbaitek bere dimisioa eskatuko zuen dagoeneko. Noski, inork egin ez duen gauza bat. Ez gaitez zen engaina. Jarrai dezagun, izango dugu gauza hauek guztiak komentatzeko aukera baita ere. 20 urte dira lehenengo libura korrespanago argitaratu zenetik. Gauzak asko aldatu dira, gizartean, segura asko guk pentsatzen genuena batago, guen dela 20 urte ez genuen ziur asko imaginatuko zer gertatuko zen, batez ere harreman mailetan, ez detitza esan nahi, baina bai mundu mailako harreman hitza, hau da, globalizazioa, ez nuen esan nahi, baina esan dut azkenean. Baina bai harreman mailetan gertatzen nahi den fenomenoretan eta teknologiaren garapen honetan. Nik uste dut gauzak aldatu beharko ditugula, divulgazioa lorrean. Nun ikusten duzuzuk erronka nagusia? Hau da, estilo bateko liburutatik abiatuta, nun dago erronka ezagutza hori edo behar hori edo transmisio hori ziurtatzeko? Nik uste alor guztitan dagoela, ez? Ta funtsean aipatu dugu irakasleen formakuntza, funtsezkoa da. Herri batek bere buruaz duen ezagutza zabaltzeko alor hori estrategikoa da. Estrategikoa da. Eta hemen lantzen da esan dugun bezala. Ezker eskuin baten batek egiten du zerbait, alduena. Eta hola da. Herri normalizatu batek alor hori finkatzen du eta transmititzen du aherki
eta bermatuta dago, diruz, rustan, formakuntzan, kurrikulun, masmediak, hoiek guztiek transmititzen dute herri horren irudia, eta hizkuntz komunitate horren sendotasuna eta partaidetza izatearen plazera, nahi baldin baduzu. Bueno, tematzen baldin bazara, beste hizkuntz komunitate bateko izatea, bueno, pues vale, batzuk egiten dute filatelia, beste batzuk egiten dute makrame, eta beste batzuk euskalgintzan daude. Hola gaude, ez da, orduan, hori izugarri importantea da. Problema da, ez dugula nor, ene ustez, hori eginen duen nor dugu gaur egun. Eta alorrak ideiak ez da falta, baina izugarrizko diruak behar dira gauzak ongi egiteko, ez? Eta hemen ideien faltan ez daude, gaina proiektuan badugu hor barna, aipatuko ez duguna, gizon honek bukatzen duen, nagolako, ja? Hori da, alegia, behar direla sosak, ja, esaten zuen, bakarrik egite duzu liburuak. Jendea ez da hartzen. Euskara jendeak inprentan balio du 84.000 €. Zuak ez zuzen ba liburu saldu behar diren euskaraz dirutza hori berreskuratzeko. Orduan, hortara bakarrik iritsi gara, baina ideien faltan ez haude, ez? Eta ez duzko, moztuko dizutzen, espaituta aipatu, baina, funtsean. Hor, zinema mundua, dokumentalak egiteko, material pedagogiko egokiagoa, mailakatua, egokia, eskola guztietan, baina, gau, iritsi gara momentu batera, baina, ezin dela, ez ezta Euskal Herria aipatu. Lehen aipatu da, jagin nahi nuke, zer esan nahi zuen, Euskal Herriak aipatu duenean, zertaz ari zen. Ja, galdetu beharra dago, 3, 4, 7 hizkuntz komunitatea ez, orduan, material ofiziala nolako izan behar da? Nafarroan ikusten ari gara. Ja, ez gara, ez da kultur mailan ere. Zegit ikusi duzu Euskaltzaindiak publikatu duen azken atlas linguistikoan, totxo bat horrela da, 6.000 orrialde edo gutxi gora bere ditu zaizituela. Orrialde bakoitzean dago mapa bat hizkuntz dialektoena, orrialde bakoitzean Nafar gobernoa sartu du bereizketa Nafarroan ondagoen eta hau aparte dela. Zer daude, erotuta daude? Ja badakigula garaituta gaudela, eh? Orrialde, orduan esaten duzu, nork egingo du material bat hizkuntz komunitatetik abiatuta? Ikuspegi hori izanik. Ja ez da ikusten ez da ikastolako liburuetan. Ez hori da problema. Problema latza dugu, baina ez da soziolinguistien mailakoa, eh? Goragoa da. Bai, ni segurazko maila hori askotan agertzen zaigu gure bilgune hauetan komunikazio lan ere hortaz hitz egiten aritu ginen eta bar, ez da. Dena dela, bueno, badaukago nundik jo. Aipatu nahi nuke, akaso hitza emateko aukera izango da, baina aipatuko nahiko nituzke bi gaitxo. Zuri hitza ematerren. Bat, gero azalduko den gaztek, horrela esan da, ez nahi zutaz, ez da nitaz ere momentu horretan, esan. Beste gazte batzu inguran, gero aipatuko da izan ere, izan da gai horren inguruan, izan da irabazlea gure hausnartu saritak. Gertatzen nahi da garbi-garbi, nolabaiteko irudiak gaztek erreferentzi modan dituzten gazte euskaldunak, zango genuke eta zuk esan bezala, atxikimendu handia dutenak hizkuntzari, euskarari, denbora oso motzean, denbora oso laburrean, gertatzen nahi da aldaketa hori, erreferentzia erdal hizkuntzetan ikustea. Bintzatu, entela urte batzu, baino areagotzen nahi den impresua edo ikerketa erakutsiko da gero. Nola erakarri egia da, esango jazu, proiektu asko ditugu, baina klabe batzuk aurkitu beharra daukagu. Referentzi, musika referentziak, gero aipatuko ditugunak, kirola politikoak ez, jakina, ez dialako referentzi, bintzat, sektoren entzatez. Nola landu beharko genuke hori erreferentzioi, gazte talde honen, taldea edo, erreferentzioi. Euskaraz izan dezak. Hori da galdea, nola.
Nik uste hor nik uste hor personalki pentsatzen dut gazteek ez dutela egingo gizartean ikusten ez dutena. Orduan ez badute ikusten beti pentsatzen dugu, ez, gazteek normalizatu, aurrek normalizatuko dute euskara, aurrek violentzia genero, aurrek hau eziketa. Trafiko arazoak, ez, hau eziketan hastiko gara goiz. Dena botatzen zaio eziketari. Violentzia ez, ez aurrek hau hezkuntzan konponduko dugu gaizuek ederra dute, ze zama erori zaien. Gaztek ez dute egingoen ustez gizartean ikusten ez dutena. Ez badago kultur mugimendu potente bat euskaran biztan da, ba, gazteak ez dire hurbilduko edo ez dute sentituko edo ja inkluso ikusi dute normal Euskal Herriko taldeak beste aldetik esan du, bo, behin galduta goazen txapeldunen zean jokaldira ingelesez zuzenean kontatzea. Ja, puestos, uixe, talde batzuk egiten hasia direna, ez? Ese, bai, eske komunikatzeko, nun gaude, ez? Norekin komunikatu nahi duzu, Islandiarekin, zu, hasi auzokoekin, ez? Azteko. Eta da, adibidez, John Sarasuan behin da berriz aipatzen duen gaia da, ez? Irekidura eta jarraidura. Hori da gure herriaren gakoa. Irekidura eta jarraidura, nik esaten nion berai, ez da, kontu berria. Irekidura eta jarraidura da herri honen iraupenaren gakoa, sekreto, hori izan da. Beti ongara aldatzen, beti ongara egokitzen, beti ongara irekiak, beti, inkluso badakigu erabiltzen mikrofono bat, pensa. Hop. Hola da, eta ikusten baldin badute mugimendu hori segituko du. Ez doka mairuk, 1960an egin zuena izan zen hori, bat. Benitok ikusi baldin baduzue Durangon aipatzen zuen bezala lehengo egunean badago bideo bat hor barna, esaten zuen, gu pardillo batzu ginen. Zen 60ko hamarkada pentsa zer komunikazio egoran zegoen garaian gizartean eta pues hauek Bob Dylan ta hoiek pues euskaratuz edo ingelesez edo halako zerbait pardillo batzu ginen. Bat batean deskubritu zuten tradizio bat zegoela. Tradizio horrek ez duela mozten gauza berriak egitea, eta talde hori izan zen eredu, urrengo gazten dako. Eredu, eske tradizioa, kriston ez da behedak pastu ondoren, gitarra ea espainola zen, edo zen maidin txina, edo fin, problema batzuk bat zituzten hor alor hortan, es? Kriston ez da behedak, ezin da, euskal musika ezin da egin gitarra espainolez, gitarra inglesez bai, gaur egun. Fin, bueno. Eta harri-harriki, eztabaida horiek behin da berriz agertzen dira, duela gutxi gazte batek esatzen, eske euskaldun izatea, zure txapela eraman behar da. Non bizi zara zu? Txapela heltzen da nonbait orainean. Olentzero egun esa parte, biztan da. Hori da, eta orduan ulertzea, ba Mikel Laboak egiten zuela, opeio, logalen auketa. Traizioa, eta gero egiten zuen, hoixe, batek espaitu. Besteak entzen. Eta hortik etorri zen, eredu izan ziren, oso eredu potente izan zen, urrengo gazten dako. Eta urrengo gaztea sortu zen rock, eta sortu zen punk, eta pink, eta eta gizor sortu den. Nun gaude ja? Ez punk eta rock, eta galdu naiz, hor ulertzen dut. Hori da, orduan behar da kultur mugimendu potente bat izatea, ez? Eta kultur mugimendu horrekin gaur egun egiten du, bo, azten da, hausle haumen den gazte horrek inglesez ematen dio kantatzeari gaur egun, oso ongi. Hori ez da ustea, barkatu hori da, haize alde ibiltzea. Horrek lotzen du hor zehar, ja, bolo, eta interneten, ja, aldarrikapen moduko zerbait agertzen ari da, beste ez doka mairu bat behar du, beste izen batekin edo, ja, animatzen den, talen bat, alderen bat, horrelako mugimendu potente bat sortzen, eta asmatzen den, hori izango litzake zailena ziur asko, eragile asko lotu baizen, gara hiartan ere, eta hori aktibatza ez litzatekean erraza izango. Nik uste tesan bukatzeko akaso, eta itz bat, bat edo bi, badaukagu egiteko. Aipatzen hasitzea, baina nik nahi nuke zure, zein da zuretzat, euskarak
ez dut esango euskara hizkuntza zaharrena denik, baina bai, tokian tokiko hizkuntza hemen zegoen beste guztiak, gaur egun hitz egiten dien beste guztiak hitz egiten hasi zirenean. Nola da posible, zure ustez, euskerak izan duen historia izan da, euskeraz hitz egiten jarraitu ezagun, nolako leku batean, nolako leku poli batean, eta nolako baliabideekin, ez? Horretaz lanean aritu garen, no? Bintzate mundan zehar ikusitugun gauzak ikusita, eta gero geureaik ekarrita behin da berriro esaten dugun gauza bat da, egia da, oso gogor gaudela, oso egoera gogorren gaudela, baina nik behin da berriro esaten dut, harrigarria dela, oraindik maila mikrofona horrean euskeraz zeharitzea. Nik uste zerbait aipatu ezula, baina mintza bukatu nahi nuke edo zure ikuspegia zen den. Bai, uste dut Koldo Izagirrek aipatzen zuela lehengo gunean, ez? Ta funtsean nik uste hori dela, ez? Prezizki hizkuntz egoeran, gurean bezalako hizkuntz egoeretan, gainera beti kontrako boteretik beti atakatzen duten gaia da hizkuntza ez dela identitatea. Beti haitzen da, hizkuntza ez da identitate, izan zaitezke basko euskaraz jakin gabe. Ja, espainol ezin da izan espainolez jakin gabe. Ez italiano, italieraz jakin gabe, ez eta portugez, portugezez jakin gabe. Baina basko bai, inkluso ditugu modalidade desberdinak. Basko eta bask izan daiteke basko. Alegia, atakatzen dena da identitatea. Eta hor aurkitzen dute problema bat. Problema bat larria, zeren kasualki, kokotxan artean, gure herriak definitzen du bere burua hizkuntzan. Gu gara euskararen herria, gu gara euskararen jendea. Beraz, hori herri honek oso garbi izan du orain arte. Oso garbi. Da, hori garbi baldin baduzu, datozela erromatarrak, datozela arabeak, datozela hauek, datozela besteak, guk seitzen dugula, hori garbi baldin badu seituko dugu. Kasualki, gure buruen definizioa da, oinarritzen da hizkuntzan. Hori herri honek oso garbi izan du, oso garbi. Baina esaten dira, zu eta basko izatea gaur egun zer den, nirea. Ez da nire konzeptu hori ez dut ulertzen, ez da izer den. Ikusten dituzu batzuk esaten dute, jo soy basko, joder, soy más basko, mea, uso txapela. Moi ben, kojo gondudu. Hori da, ez nik uste hain da evidentea ez garela huartzen. Ez dela huartzen, zeatik, kontrako diskursoak esaten digulako, no, uste puede ser basko sin saber euskera, perfectamente, ja. Orduan zer behar da basko hori izateko erreatxenea bat edo? Ez, barka, herri honen definizioa da hizkuntza. Ta horrek uste du lagundu egin gaituela iristen hori eta barremen. Beste ez da ulertzen, ez da ulertzen. Oso ondo, ez dakit zerbait gehiago erantxe nahiko zenuken, Xamar, edo? Tuzke... sei egun. Bueno, nik aukera izan ezkeo nahi nuke, bintzat pare bat, galdera labur al izan ezkeo, erantzuntuko aukera izango genuke. Han bat, Pablo. Han, atzean. Egun honetan eskerrik asko eman dizkiguzun argi berengatik. Ez da galdera, baina zera, entzun dizut hizkuntz komunitatearen zentzua elikatu behar dugula. Atzo bertan Jon Sarasuak Durangon esaten zuen hizkuntz komunitatea ideologizatu behar dela. Eta zuk zeuk esan duzu hizkuntzak direla bizitzaren garapen naturala. Ba, nire azken 15eko zera bizitza garapen naturalean bi kontakizun kontatuko ditut, gertatu zaizkianak azken 10 egunetan. Aurreko asteburuan ez aurrekoan Bakea Fundazioak antolatuta ikastaro bat egon zen Arantzazun, zinemaren bidez nola landu balioak gazteekin. Irakaslea UPV-koa zen, partea ideak 60 bat pertsona ginen,
niri dana euskeraz bidali ziaten, nik euskeraz egin nuen dena, zenbait egun lehenago telefonoz deitu ziaten euskaldun batek esan ez zeintzu pelikula ikusita eraman behar nituen ikastaroa ikusteko, bete nituen etxeko lanak, joan nintzen, 60 pertsona horietatik, 4-5 kenduta danak euskalduna ginen, inork ez zigun galdetu, 6 hizkuntzatan nahi genuen, erdera utzez izan zen, ostiral eta larunbat goiz osoan, non eta Vitoriano Gandiaga eraikinean. Era bat harrituat, lehenengo atzen aldian joan nintzen, zera, joan nintzen antolatzailean gara eta zaino nahizu, nik euskeraz eman dut izena, euskeraz deitu ziaten telefonoz esateko zeintzu pelikuleko ikusita garri behar nituen, eta nik uste nuen euskeraz izan behar zela ikastaroa. Dabakitu zuen erantzun zian antolatzaileak, bakea fundazioko antolatzaileak, bakean, zera, non eta berriro diot, Vitoriano Gandiaga eraikinean, esan zidan, hori, ebaluaketa egiten denean, jarri hobetzeko horrengoetarako, da zanion, ez da hobetzeko kontua, da nire eskubide individual eta kolektiboak non eta Vitoriano Gandiagaren eraikinean, zapaltzen ari zaretela niri ezertzure galdetu gabe, eta hemen gaudenetatik, lau bosken duta guztiok euskaldun utzak, euskaldun petua garenean. Bueno, ba, horrela ze, aste buruz horagarri hori, erabat, etzitua, frustratua eta mindua eman nuen. Aste arte honetan, Bilboko Bidegarri eta zera kulturunean, itzaldi... Aizu barkatu, pizkabela burtzen, bai. Aizu, debora gutxi daukagu ja. Emakumea eta literatura. Mari Darrizkie eta Arantza Horreta Bizkaia. Itzulpen simultanea, Mari Darrizkiek euskeratik, oiparkatu frantzisetik, gaztelania, frantzisa ulertzen ezuten entzako, itzulpen simultanea egon zen, Arantza Horreta Bizkaiak gaztelania utzez hitz egin zuen, hiru Mariak izaneko, bere azkenengo liburuari buruz, eta Idoia Jauregi zen, Euskadi Irratiko esataria egiten zuena, zera, bizlaria zera, erdera utzez aritu ziren. Arantza harritua nago, nola zure literatura hizkuntza euskara izanik, nola ez duzun erabiltzen, hemen itzulpen simultanea egonik Mari Darrizkirentza zuretzat ere egongo zan. Euskeraz egin izan bat zenu gaztelania, hau da, elebakarra diren entzako. Eta batek, publikoko batek, violenta deitu ziren. Aste arte honetan, Bilboko Bidegarrietan. Euskarrik asko. Bai, bueno, nik uste, Jabur, nik uste personalki, dugun arazoik handiena da bizigaren eskizofrenia, ez? Ja ez da kontra dauen jendea, eta alde omen dauenak egiten duen jarduera, alegia. Gauza bat esan esaten dugu eta beste bat egin. Gizarte eskizofreniko batean bizigaren, ez? Pues ja, normaltzat ikusten dugu, ez? Baina hori da gure problema, ez? Komentatu izan dut, berria izten baldin badigute, montatzen dugu manifa bat, bueno, izugarrizkoa, behar zena, ez? Baina galea da, eta zenbait jende gerosten zuen berria, normalean? Osea, bai? Pues hori, hori da, bizigaren eskizofrenia hori. Baina, sendatzen hasten garen, ez eizatik ez dago sozio-linguistika klustean sekzion psikiatrika bat. Ez, behar da? Hemen utzi behar daukagu. Usaiatzen gabintzat orduakin nahiko estu ibiltzen, eta errespetuzko kontu bat ere badela irutzen zaigu. Eskerrik asko, Xamar. Ez genuke bukatu nahi sensazio gazigozo horrekin, eskizofrenia batean bagaude, egia esan, baina nik uste ja hor murgiliuta oitzen aurrera egiten ikasi dugula, eta aurrera egiteko asmota mintzat bagia. Eskerrik asko, eta... izango da berriro elkarrekin izateko aukera. Eskerrik asko. Zuri eta zuek telonero aguantatzeagatik, orain datoz gauza serioak.